Eta gero lehen esan dozune hori trintxerak eta nitxoak eta horrik esaiztezua berzelangoak diren eta zer non egoten ziren. Nitxoak eta trintxerak hasi ziren 37 enero horrontxe. Da ni 11 urteaz ibilintzen beharren astagaz. Hortitxe bazen diz, hortitxe. Horti ebesaldi goiti, horti usar goiti da, horre erretzen da hasi, norti. Hortien 11 nitxo. Nitxoa zer dire? Nitxoa diez, amaterean zaten zementoa gaineko nitxoa. Zementozko gaineko gurukoek, amaterean zartzakoan, amaterean da. Horretia, horretan dizpereteko. Tentxat diz zanka bat, tentxerra, zanka ebazte izan zanka bat, atxorrean da palea zein. Bakizu zementi ebazte izan orduen, minimoa zementi izan. Sortu orduen, ebazte guzti marte tentxera egiten 10 peseta.